Bueno, berdintasun arloaren helburua da berdintasuna bultzatzea, bai udaletxe barruan zein kanpoan. Orduan saiatu behar garena da jendea konturaraztea heziketagatik emakume eta gizonak paper ezberdina daukagula gizartean, eta horrek egiten duela gizarteak ez baloratzea berdin emakumeak eta gizonek egiten dutena, eta abar. Orduan saiatu behar garena da, bai udaletxe barruan zein kanpoan errealitate horren kontziente izatea eta saiatzea hori ekiparatzen edo parekatzen. Departamentu guztiak jakin behar dabela egiten daben lana gizon eta emakumeei zuzenduta dagoela, eta batzuetan errealitate ezberdin horretatik hasten garenez, agian emakumeak behar dutela bultzada handiago bat, edo agian politika ezberdinak markatu behar direla batentzako edo besteentzako azkenean helburu berdina lortzeko. Hori da teoria, gero printzipioz praktikan egiten dugu, arlo bakoitzarekin ikusi zertan ari diren, eta ikusi egiten ari diren horretan zelan txertatu daitekeen genero ikuspegia. Garbi ikusten da zenbait arlotan ez dala ikutzen ezertarako berdintasuna. Eta orduan, hoi indartu nahi dugu. Eta akatsak ikusten ditugun toki guztitan saiatzen gea sartzen. Kontseilua dago osatua elkarteetako emakumeekin, eta gero beste, ez dakit asoziazio edo lekutakoekin. Hasieratik oso ondo hasi ginen lanian, oso ilusio askorekin, eta benetan ez dugu udaletxean aldetik oztoporik izan, laguntza baizik. Oan daukagu, puntu morea, jendia dabilen leku guztietan jarri nahi dugu. Nik uste dut 2012an daukagun erronkarik handiena da, indarkeria matxistaren errealitate hori hobeto ezagutzea, emakumeei arreta ematen dien zerbitzuekin lan egitea, koordinazio handiago bat lortzea, gehien bat aurten behintzat, nahi dugu indar asko jarri horretan. Horrek ez daula esan nahi, beste arlo batzuk alde batera utziko dugu zenek, egingo dugu lan arlo guztiekin, baina agian bai bereziki aurten nahi dugu hor, esfortzu handiago bat ipini.